Aunitze Mapitalke naiz, nanoguneko zuzendaria. Oro har guk hemen egiten dugu nanozientziaren arloan ikerketa egiten dugu mundu mailan. Eta guk hori ikerketatik ateratzen ditugun gure ikerketaren emaitzak, nazioarteko komunitate zientifikoarekin partekatzen ditugu, industriarekin ere bai. Eta gero nahi izaten dugu ere bai, guk lortzen ditugun emaitzak gizarte osora zabaldu. Antolatu genuen Graphene Week izeneko kongresua, grafenoari buruzkoa, hori duela zenbait urte. Kongresu hau Europako kongresu garrantzitsuena da grafenoaren arloan. Gainera ikusita lan aitzindaria egiten dugula grafenoaren ikerketan, oso logikoa zen kongresua hemen Donostian egitea. Guk lehenengo eta behin aldarrikatu genuen Donostian aitzindariak garela grafenoaren ikerketan eta ekoizpenean. Eta aldarrikatu genuen ere bai, kongresuak antolatzen eskarmentu handia dugula, eta Donostia hiriak berak ere azpiegitura ezin hobea duela halako ekitaldiak hartzeko, ekitaldi garrantzitsuak hartzeko. Dena oso ongi joan zen eta emaitza bikaina izan zen. Izatez, parte hartzaileak txundituta gelditu ziren. Hemen ez bakarrik, baita ere, kongresuaren maila zientifikoarekin eta baita hemen kongresuak antolatzeko ditugun ahalmen eta gaitasunagatik, ezta? Eta hori guztia neurri handi batean eskura izan genuen azpiegiturari esker, eta hori da azpiegituraren zati, ezta? Nonbait, orduan, bai, hor jaso genuen oso feedback positiboa eta esan ziguten ordura arteko Graphene Week onena izan zela hemen egin genuena. Lankide askoren lanari esker, nazioarteko komunitate zientifikoa Donostiara erakarri ahal izan genuen, oso esperientzia aberasgarria izan zen, eta azkenik errekonozimendu handia jaso genuen. Lan handia dela, baina onurak ere handia dira. Eta gero gainera kontuan hartu behar dugu, hortxe ditugu bidelagun, esaterako Kursaal Miramar eta gero Convention Bureau, eta bestelako sektoreko enpresak ere bai. Orduan lana bada, bai, laguntza ere badago eta orduan erraz, zentratu gaitezke gure arloan eta hori da gidaritza zientifikoan. Esperientzia aberasgarria zalantzarik gabe, maila bietan, ez da, maila profesionale eta maila personalean ere bai. Maila profesionalean, nazioarteko sareak sendotzeko eta harreman berriak sortzeko ere bai, aukera izan genuen horretarako. Maila personalean, erronka handi bati aurre egitearen eta emaitza bikaina lortzearen, gogo betetzea ere bai.